Mira, Mari Errota da hori. Mari Errota ikusten, Mariri ibai batez. Errota bat eman diote. Zeizen zaiarren merrentzat, Ba bai, ze gehiago jartzen du? Itxasoaren marearekin sortutako ur jauziak mugiarazten zuela errota. Ne, aizu baina ez dirudi gaurko ez da. Ez, da 5 urtekoa da. Herriketako errotak horrezkatzeko izan zen. Eneko? Zer? Mira, aritz bat? Aritza languru! Eneko aritza? Eneko, aritza, zuaitza. Zuaitza! Bai. Hemen jartzen du, ea eskurra dira bere frutua. Bai, badakizu aritzekin itxasontziak egiten zirela lehen. Aitzuk uste? Bai, lehen egurrezkoak ziren itxasontziak eta aritzaren zura arraspreziatua zen itxasontziaren branka egiteko. Eta eskurrekin zehingo zituzten, torlojoak egiteko? Eneko, nola izango ziren eskurrak torlojoak egiteko? Ez. Eskurra da, bai aritzaren fruitua, baina adibidez txerriek jaten dituzte. Bazuk asko jango dituzu, Eneko, ni satorra naiz, etxerria. Eta bat topatuko bat zenu, poltsikora sartuko zenuka, baietz? Bai, eneko guazen, ea, eskurren bat topatzen dugun. Guazen Joseba, eskurdiaren bila. Guazen eskurraren bila. Eskurra. Eskurra. Honek eskurrak ematen aditu. Ez, ontziak egiteko torlojuak. Bai! Eneko, lizarra da, hau lizarra. Ez gaude Bizkaia. Bai, zeba? Lizarra, Nafarroan dagoelako? Badakizu, lizarrekin lantzak egiten zirela lehen? Lizarrekin lantza, benetan? Bai, elkarren ondoan jartzen zituzten. Eta horrela argibila luze azitezen. Eta puntan burdina zeukaten, ez da? Ba bai, burdinola zegoen hemen ondoan. Hemen ondoan, dena pentsatuta zeukaten, Bai. Aizu, baina eneko, gustora hartuko nuke lizarraren frutua. Ba begira, tximeleta itxura dauka, frutuak. Tximeleta itxura? Drabeten keinua bezala? Lagun bat badut. Drabe. Baina, eneko despistatu gabe goazen lurrean aurkituko ditugun fruituen bila. Eta poltsikora sartuko zu, ez da? Bai. Bada, goazen. Bai. Gaztaina topatuko bagenitu, Baina ez dugu erretzeko danbolina ekarri. Gaztainak erre hartia. Txipli, txapla, pum! Azea maiketako ingo beruke ere. Bai, baina uste dut oraingoan gaztainondoari begira asetu beharko garela. Gaztainondoa? Bai, ze uste duzu, gaztainak sagarrondoetatik datozela ala? Hora. Eta arantza horiek? Morkotxa da, gaztainaren etxea. Morkotxa? Gaztainak ez du behar alarmarik etxe babesteko. Ez, hor barnean dago gaztaina babestuta, morkotxean. Kontxo, eta enborrek daukaten zera hori, berde hori? Hori zer da? Hori goroldioa da, eta esaeraren arabera geldirik dagoenari itxasten zaio. Hora, suabea da, Suabe. Bai, eta badakizu leku ezeetan sortzen dela, eta gainera iparraldean non dagoen ere adierazten du. Leku ezeetan sortzen da? Bai. Orduan, zure begien inguruan sortuko da, ez da? Zergatik diozu hori? Beti negarrez haudelako! Ez dakit nola ez den zure buruan sortu. Tira, guazen gaztainen bila? Bai, guazen. Zure atzetik noa. Kaixo! Eso, ikote!
Kaixo. Zein da zuen izena? Aiur. Aiur? Paul. Aiur eta Paul. Pablo? Paul. Paul, eneko Paul. Agian gurekin jolasekin nahi dute. Baina Jolasteko eske? gogorik bai? Bai. Bai. Bai? Bai, xeriko gara beraiekin, ez da? Eske? Ea, hementxe. Jolasanik azalduko dut, bai? Bai. Ea ba, ezagutzen duzue urkatuaren jolasa? Urkoren jolasa? Urko ez, urkatuaren Urkatua. jolasa. Hitz bat asmatu behar duzue, begira, hemen izango dira letrak, bai? Eta hemen ez dagoen letraren bat erraten baduzue, marrazki bat hasiko duenekok urkatu osoa egin arte. Hori gara, zuaitzak ikusten, hemengo zuaitzak ikusten, eta zuek asmatu behar duzue zuaitzaren izena. Ados? Vale. Bai. Ea, ba. Hasi bena, zu, Aior. A. Bia. Oso. Oh, G. ez dago. Zeta. Eta bat. I. Ui, ia. T. Oso ondo. Isa. Isa. Ez dauka. H. Oso ondo. Uste dut Aiurrek badakiela. Aritza. Oso Oso ondo. ongi. Aritza. Bueno, eskerrik asko, oso ondo pasatu dugu, Bai. Zuek ondo? Bai. Bai, pues musu handi bete da, eskerrik asko, Eskerrik asko, Agur, bai, polita. oso ongi pasatu du. Goazen. Ea, guazen. Agur. Ea, Agur. hemendik. Hau, baitak. Eta, agur, agur. Agur. Gustatu zektilea ibaiaren ingurua, Baita niri ere. Baina, pentsa orain etxera itzultzeko, itxasontzi bat eraiki beharko bagenu. Itxasontzi bat, Bai, garai batean eraikitzen zituztenak bezalakoak. nik nahiagut danbolina. Damolina. Sator jator izango luke izena. Danbolinak? Damolinak ez, itxasontziak. Ez du gaztainik hartu. Ba, orduan, etxera tokik bueltatu eta txokolatea jango dugu. Txokolatea, Bai. zeuna, ideia bikaina. Goazen. Haze.